Ando bainen gaude Ondarreta herri eskolan eta matrikulazioa astea doa. Horretarako azterketa bat pasa beharko dute. Nere eskuinaldean Itzeder. eta nere ezkerraldean Adrian. zurekin hasiko naiz Itzeder, bai? Brackets batzuk jarri nahi ditut. Nora joango naiz? A. Pelukerira, B. Dentistara, C. Braketeri tailer batera. Dentistara. B. Dentistara. Seguro zaude? Bai. Bai. Izan dituzu braketzak? Ez. Hala izango te da bai ala ez? Bai, halaxe da. Adrian, zuretzat txapeldun. Nola sortzen dira tximistak? A. Elektrizitatearen pilaketa edo deskarga ekaitz odeietan. B. Haizeak lurrean jo eta errebotez odei batekin jotzen duenean. Eta C. Entxufe bat 220 sartu berrean, 440 sartu eta egiten duenean? A. Bai, halaxe da, oso ongi. Beldurra ematen dizu ez tximistak? Trumoiak? Oso ongi, hausartak zaretelako. Atzo, zer pasa zen Londresen, atxaldeko 4:00 5:00? A. Tamesis ibaian Groenlandiako bale urdin bat ikusi zuten. B. Ordu bat pasa zen. Eta C. Tower of London gaztelua erori egin zen. Tower of London gaztelua erori egin zen. Ze ikusi zenun, teleberrin, notizia? Ez. Ez. Baina zuk ustuzu hori dela. Bai. Ordu bat? Ai, ordu bat. Nola da uraren formula? Ura asko eraten duzu? Bai. Zer gustatzen zaizu gehi? Ura, Coca-Cola, Fanta naranka, Fanta limon? Ura. Ura, oso ongi. Nola da uraren formula? A. HBO, B. NBA 3 eta C. PS5. A. HBO. Adrianek ura asko eraten du. Horrek zer esan nahi du? Asmatu duela, oso ongi, HBO. Hauetatik zein ez da dantza estiloa? A. Batxata, B. Hortxata, C. Sabeldantza. B. Hortxata. B. Hortxata ez da dantza, ezta? Ez da dantza estilo bat. Gustatzen zaizu dantzatzea? Ez. Ez da bat ere. Hala izango te da hortxata? Bai, asmatu duzu hortxata, oso ongi, oso goizua da hor, txufa. Adrian, asmatzen duzun zein kanta den hau? Oso ongi jo dut. 3 aukera. A. Quevedoren Quédate. B. Chayanen Madre Tierra edo Amalurra. Eta C. Gatiburen Bam Bam Txik Txiki Bam Bam. A. Quevedoren Quédate. Bai. Hala da, bai? Hala ustuzu? Bai. Ez da horrela. Da Madre Tierra, Amalurra. Ai. Erki, dantzatuta ondoren, nahiko ongi moldatu zate. Adrian. Eta ez hori bat da. 3 txalo ere merezi dituzue, bai, bai! Bai. Por de mi madre.